didate aurrera ekarri, eman duena jakingo zuen mutil zazar honen berri. Gazteran arte hau izaten da, gazte guztien pozgarri, sartutakoan ez da behiratzen, gaztetan hoi bezan sarri. Aitzak nikiri bota behar dik, bertxoko eskor bat edomi. Bengoan jarri eran espero, biok aurpegi zaurpegi. Neri begira, hortik gauzka, alperrikako bibegi. Iken hau noskin ikusiko, baino nik ikuste hautik. Neri begira jarrita motel, zertakoak horrela. Ta pentsatzen dik aspalditxotik ezagututzen autela. Mutil zarraren mokorrekin ez dekematen motela. Azaxi murtzen ari aiz motel, lazkao txiki bezala. Azaxi murtzen ari aiz motel.
Pasoan, estelatxoa jango zaizu. Bale, kontu zinuko naiz. Bale, hemen ipuin oso proiektu batzu, Txanogorritxu izena du. Bazen behin, Txanogorritxu izeneko neskatxa bat, bere amari ez zion kasurik egin eta pasoan sartu zen, eta bertan bi eztariekin topatu zen. Eixo. Eixo, nola zoaz? Aitona jotarteko eramateko. Oso no, oin iruditzen zain, baina kontuz ontsa agertu da bidera. Oso no. Txanogorritxu eztariekin topatu ondoren otsoarekin elkartu zen. Nola zoaz, Txanogorritxu? Aitona jotarteko eramateko. Zergatik ez zara juten bideo horretatik, laburragoa da. Bale, eskerrik asko. Gu